etzea ensaiora jun? Nola zer? Gaur egun handia da, oiturak ez dugu bezala. Zerbait pentsatu behar dugu, ez? Zer ez badugu ezer ez egiten, zer? Horrela jarraituko dugu gure amak eta monak bezala. Zergatik ez dugu betiko ekintza egiten eta kitxo. Ez, ni menditik anjetxiko naiz. Eta herriko senyoroek esan dezatela nahi dutena. Eta zuik namazute behian itxot.